zuentzako ze euskalki da holan sarma gehien daukana, ja. Edo lan ez dakit. Ba, ligatzerak orduan edo morbo gehien ematen dizuen euskalkia. Morbo gehiago? Bai. Bai, bermiotarra badakite zetze, zuke zaila ni ulertzeko ni bermiotarrez berba bai. eginda, ez da negoziona. Baina hori ez dakit, bakoitzak bere euskara daka eta bakoitzak izango du bere taktikak edo teknikak ligatzeko. Euskaraz ez da erraxa ba, ez dakit nola esan. Hor igual frantziarrak eta argentinarrak eta hortan artistak dira. Batez ere argentinarrak. Izkera horrekin eta dakate beste esaten duten ez beste xarma bat edo italiarrak. Hasi, zuorti munduti ziar dibilten zara eta badagolan hizkuntzariko lan zeuretzako erakargarri hau dani beste bat baino? Beti esan dute oso zentzuela omen da frantsesa. Bai, hori izan dute, zibate gustatzen. Neuri bez, largo, gorra. Nire burua ez dut ikusten, frantsesa saltzen ez delo hori harriak. Italianua ez dakit apurbeta gozu hau edo lan. Italianoa goxua da, ez dakit. Euskal Herri maila, ni Tolosaldea gotiako nuke hor euskera garbi zebarrekin. Goierri alde, ez dakit. Bai, gehien gustatzen zaidan. Eta behitu, nik Bizkaian ikasten ari naiz, baina gehien gustatzen zaidana Gipuzkera da, bai. Bai, gero egon zara, bai, uden baserri baten begon zinen. Bai, errezien, hori da, baina euskera zeta hori hain ondo pronuntziatuta eta tezeta eta jolin. Osa, iruditzen zait. Tolosaldeko arduen. Bai, iruditzen zait. Bueno, eta Euskal Herritik apur bat urten da, bertan Andaluzian be, bai, azentueri dagokionez desberdintasunak ongo dira, provintzia batetik bestera. Bai, behitu. Sevillan, daukagu gure azentua ez da, gero Kadizen, Kadizen abesten dute apur bat, bai, pronuntziatzen dute dituzte hitzak apur bat hori kantatzen. Gero, Huelvan zezeo egiten dute, osea, zezeo, barkatu, dena zetaz, ez dakiz zergatik, baina batzuek pentsatzen dute, Sevillan egiten dugula zeta hori, baina Sevillan dena ez zerbeza, ez dakiz zer, dena ez. Osea, zeuek bai desberdintzen dituzu, ez da? Bai, eta Kordoban egiten dute, Kordoba, osea, itxia ez, irekiagoa da, Jaenen adibidez oso asko markatzen dute jota hori, eta, bueno, niri iruditzen zait gogorragoa, baina, bueno... Sevillarran ikusten nahiko garbi egiten dozuela, ez? Bai, eta politena, bai. Politena, Sevillarra. Zesango duen. Bueno, eta neutroa naiz. Andaluzak eta badaukiolan, fama purbet, ez dakit. Saltzeruena, ez da, berbaiteko eragaitik edola, beti txiste guztiak eta hortik etorri dira, eta... Bai, badaukagu, baina, bueno, pertsonaen arabera, ez dakiz zergatik, baina, bueno, agian bai, azentuak badaka bere xarma, edo bai, bere kosilla, bai, interes. Bai, web orrialde baten arabera Madrilgo lan azentu edala, erakargarriena. Zuek uste duzue? Hori ergegaz hori, erakargarria izan hori. Iruditzen zait apur bat kargante, behitu. Apanato reiesekin, ez da polita Madrilgoa, da. Ez da gustatzen. Zeukidozu, nobioren bat edorri ezagutu. Eukinu nobio bat Madrilgoa eta itxaitezun hola, reiesek esaten duen bezala. Eta oso gogorra da. Ez era. Gero, bueno, azentuekaz de bero, Galiziarrena beti ez dakit eukida holan apur bete... Bai, apur bat kantarin bada, eta polita. Kantatzen egiten dutela, bai. Eta, bueno, Asturianoa bai apurtxu bet. Bueno, orduen euskerara berriro bueltatute, a ber, Mikel... Gugo izuetan beti esan dute abeste, hitz egiten dugula abesten. Leno Angelekin, Alkainekin hortaz hitz egiten dugu euskarari buruz, eta berak beti izaten dugu, izuetan beti abestu egiten zute. Txokolatea, pues en sociedadera, gutoño baten dio, nos va la marcha. Baina beti esan dute, benetan goizuetako euskara... Errezien, baserrian egon nintzen amonen batekin eta goizuetakoa zen. Esan zer idan? Bai, orduan. Goizuetakoa esan bertako baserrikoa. Bai, goizuetakoa da. Baina, nik ez dut hain ondo ikusten aldea, ez da? Nik azkenean Euskaldun berria naiz eta kostatzen zait alde hori ikustea, baina agian Bizkaian eta Gipuzkoaren artean ikusten dute segidan, bai. Esaten dute hori, Gipuzkoarren artean, Bizkairak estimua daukala talderantzizu, zuek uste duzu landala? Estimua? Osa, guot esan, euskalki desberdin izatea gaitipe erakargarriago izeten dela. Bueno, niretzat ez. Ai ez? Bizkaitarrok ez gara erakargarriago zuretzat? Niri ez zait gehiegi gustatzen barkatu denari Bizkaitar euskera hori. Zesango nuke, niri dutzen zait garbioa, eta hobeki ulertzen dela Gipuzkoarra eta Naparra. Ni Bizkaitarra zurekin, hasieran, ze zaila. Zara matazu etor utzi eterizizti? Zertaz benetan oso zaila da. Ez da euskara da, eta politia da, eta bakoitzak bere euskara daka, baina niri Bizkaitar euskara hori... Apurtzu bedia arraro ez da, oso itxi egiten dugu. Martxa hartu berte igual akaso? Izan daiteke, eta gero... Ni Mikelekin bat nator, baina hasiera batian igual.
Oitu arte ja, ez da? Belarri jein nunean, eta ja... Oinarrizko terminologia bat barneratu nunean, ze perderaka batzuk ebazka, zue politiak. Esan berra, bueno, ja pixka familiarizatzen hasi nintzen, baina belarritik erosoago sartzen zitzaian, eta bueno, ja erakarriago sentituen nintzela itortu berrak. Bai, azkenean euskalkik ez dut eragozten apurtzuet gu hobeto, oza, gu ulertzera edo lan. Nik uste dut politia dela, bakoitza dakan euskara hori eta mantendu barra dela, baina dudi be, bakoitza dakan. Baina ni jarraituko nire napar honekin eta gipuzkoar horrekin. Bizkaitarra zailagoa da. Neri bizkaitarra asko gustatzen zain. Bai. Agurnek hitz egiten ditenen da, hola, da guztia bezala, guztitxoa. Guztitxue da. Hola, guztitxoa, ezke gaztena! Agurne izango ditzake politia egitea programa osoa Bermioda. Bai, tanok ulertu du. Hori da ba, hori izango litzake. Joango naiz bere Hori izango litzake. Niretzako bai ederra Bermiotarrez berbaina lizatie, baina gero ulertu nopa. Goizuetan zuramak eta zer. Hori egia da. Gero aldatu kanala eta bestat ikusteko, apurtzu bete egiten dut lan. Batuerara joten dut apurtzu betanak ulertu. Nasketa egiten duzu, nasketa. Batua guztiz ez, Euskarinako kutsu horri garri behar da.